Kaixo lagunak, zuek ondo dakizue zein diren txirri-mirri eta txiribiton Euskal Herriko bazter guztiak alaitu dituzten pailazoak. Baina, irudi hauek ikusi ondoren, hobeto ezagutuko duzue zergatik diren hain txirri, hain dotore eta kanpo larroxa. Mirri, hain biurri eta txantxalaria, eta txiribiton, hain potolo eta xamurra. Ikusi nahi alditu zuela. Koete baten antzera, sar daitezela. Kaixo denoi, aurtsoa, kaixo denoi! Gaur, guatxi-patxi! Ara, gure txiribiton erotu egin zaigu. Baina, zertan ari, txiribiton, zertan ari ez? Etzekia zertan ari den, baina etzeidak bate egoki eruditzen hemen aurrean hain arrosko azaltzea, bintzat? Eta dantza egiteko era hori, txulita! Txiribiton, ni gana etorri. Zer dio? Esetz. Baina aurrak gu gana etortzeko, zertarako etorriko dituko oso belekuetan. Ulertzen diak, piuna honekin esan nahi dik, aurrak gu gana etorri, ez da? Esan nahi dik, gu gana etorri kanta abestia nahi duela, ez da, Txiribiton? Goazen ba! Oiak eta gerria! Inoizu triste bat zaude eta lanetan izka, gukana etorri alakorik ez da, oina ze guzti entzako erremedioa. Markoak bihurtzen ditugu irri fardozo! Txirri-mirri eta txiribita, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribita, kuadrilla traketxena, baiez. Bakatos, bilin bolon, kanta besapean, asmorik ez dugu inor usteko pakean. Txirri-mirri eta gure txiribiton, zazpigarren maravilla, pozaren leio guztia zabaltzeko maravilla! Txirri-mirri eta txiribita, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribita, kuadrilla traketxena, baiez. Baiez.
Mil esker aurtsoak, mil esker zuen txalogatik. Aizue, gauza bat esan behar dizut, Gaurko programa ondo aprobetxatu eta ondo goxatu, Azkeneko programa izango delako, Ez gara gehiago telebistan asalduko. Mirri eta txiribiton bainipen, ez. Baina zer dioz, zeinak esan du hori, Mirri? Tira. Txiribiton hori txorakeriak dira, az gaitezen behaz berriz ere lanean eta... Oiek ez dituk inundik ere txorakeriak. Txiribitonek eta biok, erabaki diagu, bihar bertan, mendira, hartzai joatea. Eta beraz, akabo programa. Baina, Mirri eta txiribiton hori ez da posible. Zer egingo dundik hemen bakarrik, zure garbe? Ik zer egingo duen bakarrik? Ba, aspertu! Aurtsoak, hau ez da posible, nik nola egingo dut, nik bakarrik ezin dut programa egin, zerbait egin behar dut, Mirri eta txiribiton konbentzitzeko. Mirri, txiribiton, hartu duzuen erabaki hori, hau da, hartzei joatea eta programa ustea, ondo pentsatu duzue? Bai! Eta zuen erabaki hori ez dago aldatzerik? Ez. Nola zer ez? Ez. Ez dago haien erabaki aldatzerik. Akaso, pentsa genezake aldatu daiteken edo. Bai! Baina hemen xutik ez diudeko sondo, Etxerita, hobetzo pentsatuko benik, zeratik ez duke zerbait ekartzen. Segituan, zaudete, Mirri eta txiriton, zaudete! Mirri, jarri lasai. Bai, hemen txikarriko nauk. Lasai asko gainera. Zaudete, lasai, patxena oskundian jarri. Zaudete. Oso. Ondo zaudete, Mirri eta txiriton? Bai, ondo eudek. Orain zaidazue. Ja, pentsatu duzue eta zuen erabakia aldatu daiteke. Oraindik. Akaso, hobeto pentsatzeko badakik helikadura oso garrantzitsua dukita. Bai. Behar bada zerbait jateko ekarriko bago. Bokadillo batzuk. Mesedez, gauza fina, gauza pastelak edo, Eta bai, errefresko batzuk ere bai. Zaudete, Mirri eta txiriton segituan ator, zaudete? Bai, lasai. Zer, Mirri eta txiribiton, eta orain pentsatu duzue, programan jarraituko duzue? Ezegian, behar bada zerbait gehiago txiribiton. Oide egia behira xapataz euskau sikin egin da. Segituan garbituko dizkezuen Mirri eta txiribiton. Hori da, arrazoiak. Erritmoan, mesedez, erritmoan, mozo. Artixar bat bezain distiratxoan dizkiat, Artixar bat bezain distiratxoan. Orain Mirri eta txiribiton, zer moduz?
Ez geude gaizki, baina baldaki sentitzen dudan hemen bero asok, Txiribiton sargoriga, Beroa. Haize presko bat behar diagu. Oraintxe bertan, Mirrita Txiribiton. Haize preskoa. Edo nork esango luke, hortarako txek jaio aizi, guri aizi emateko bai. Eta orain zer, Mirrita Txiribiton? Orain, Txiribiton, siestako eskor bat egin beharko diagu. Siestako eskor bat ondo pentsatzeko, ordu erdi barru ez dina gaitzak, Bai, Mirrita Txiribiton. Barkatu gure xurrongak. Ondo, ez tali. Ai, ze ondo. Ai, ze lagunonak diren Mirrita Txiribiton. Ze nukenik egingo, hauekin pozik egoteagatik. Beti daude txantxeta, baina beti alai. Nik hauekin jarraitzeagatik, hauekin programa jarraitzeagatik, edozin gauza egingo. Zer? Zer neskato? Ez dut zauden erekin konforme? Ez. Zergatik? Txirri! Babalio! Babalio! Zer? Zaltzara konturatzen. Zertaz? Mirri eta Txiribiton engainatzen ari zaizkizu. Ni? Baina, ez aluteke hartzaiaren papera ondo egingo hartzaia honak izango lirateke, ez da? Horiek ez dakite arkumea zer den eta. Zer den, arkumea jaten ondo dakite, ba? Jaten bai baina. Mirrita Txiribiton hartzai. Arrazoia duzu, neskato. Hartzai burutxuribi zeintzu diren badakizu ezuek, ez da urtsuak? Orain ikusiko dituzue hartzai eoskor burugo gorbi. Lagundu nazazu, neskato, etorri. Begira, zer daukadan hemen. Neskato, ekarri? Ekarri. Eta orain... Zer, Mirri? Txirri! Zer gertatzen den? Txirri! Zer? Jarri alditu txakurra hauek hemen gure. Bai, nik jarri ditut, bai, eta zer? Inuitzak segituan behar badak akaso koska ingo ziute, Ez dizuete koska egingo ez, eta badakizu zergatik? Ez direlako txakurrak, arkume txikiak baizik, emango dizuen nik orain zuebioi, hartzai gezurtu.